elura, eta rigoraren auzoa. Korrikaren 24. edizioa sentiarazi nahi du euskara herritar guztiontzat aterpe iriki eta erosoa dela. Aldarrikatzen dugu munduko hizkuntza minorizatu guztiak izatea aterpe ireki eta erosoa hiztunentzat. Garrantzitsuena da guztiontzat lekua dagoela euskararen eta valentziaren baitan. Gure hizkuntza ardatz duen komunitatean eroso eta aske bizi nahi dugula. Hori horrela izateko, hizkuntza eskubideak bermatu egin behar dira. Eta gure hizkuntzan duintasunez bizi ahal izateko baldintzak bete behar dira. Gure hizkuntzan bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Euskal Herrian euskara, al País Valencia en Valencia. ¡Gora Korrika! Bigarrik ez, txuri